What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of key. Yeah. Oh baby, how you lie? All I need is my brother. I say I'm gonna get high. I tell you, don't get sad no more. Gonna get out of my breath. Yeah, I'm gonna try. Keep on getting high. Said I'm gonna get out of my breath. I'm gonna make a time, oh Lord. Gonna get by with my friend. Oh, I'm gonna get on by. Yes, I'm gonna get on by, Lord. I'm gonna take them all along. I'm gonna take them all along. Bihar greba egin barra da, arrazoiak hauniz dire, ez? Azken urteetan eman ziren bai lan erreformak, langilearen ikuspegitikan, eta baita ere ez, pixkolotua dago pentsionisten mugimenduaren azken urtetako aktibazioarekin, ez bakarrikan berai eragiten dien neurrin, baizik eta etorkizuneko pentsioak hor daudelkoz ere, eta baita ere, pixkolotu izan du da ere, mugimendu feministak azken 2 urteetan egin duen greba deialdiarekin, ikusita sozialki zein indarra izan duen, eta aldarrikapen horiek bat egiten dute ere, kasu honetan gutun sozialak egiten duen aldarrikapen zerrendekin eta bar, eta arrazoiak fronte desberdinetan hauniz dira. Hor dago erran bezala pentsionena, feministena, mino prekarietatea ere, horregatikan eskatzen da ere 1.200 euroko gutxieneko soldata, eta kaleak astindu barra direlkoz, eta lorpenak lortzeko eta urteetan ikusi izan dugun modu bakarra da kaleak astintzea eta aldarrikapenak hor egotea. Gu pensionistak bezala, daramazkigu ja 2 urte aldarrikapenak egiten Euskal Herriko hiriburuetan, eta hemen Baztanbidesoan ere, orain dela urte bat hasi ginen, gure eskubideen aldarrikapenak egiten, pentsio duina, bizi duinan baitan eskaera batzuk egiten, eta horiek adierazteko mobilizazioak egiten. Azken finean, gure aldarrikapenak ja heldu dire hasiz Euskal Herriko eskubide sozialen kartatikan, non zenbait puntukin egin ziren eskaerak Iruña eta Gasteizko legebiltzarretan, han kasu gutxi egin zuten, eta ondoren, pensionistari dagozkion eskubidearen garapenak lortzeko, hasi ginen mobilizazioekin. Aldarrikapen nagusienak dire 1.080 euroko pentsio minimua, pentsio publikoa eta duina, pentsio propioa ere bai, beste aldetikan pentsioen egoera, KPI-aren egoera minimo bezala, eta gero zenbait osagarri, menpekotasunan dauden personendako, etxez-etxeko zerbitzuetan, zahar-etxeko egoerak eta bar luze batean. Eta ikusi dugu, Euskal Herriko eskubide sozialen kartan parte badela hori, baina badirila bertze aldarrikapen batzuk ere, langileri dagozkienak,
Hau da, 2010 eta 2013ko lan erreformak bertan bera uztea, non langileen eskubideak urratzen diren, langileen egoera prekarioak areagotzen den, ezegonkortasuna nagusitzen den, eta hori ere bertan bera uzteko eskariekin, eta beste aldetikan pensionistaren eskubideen hobekuntzakin, gai nagusi horiekin, Euskal Herriko eskubide sozialen kartak eragileek, batez ere gehiengo sindikalak egiten duen greba orokorraren deiarekin, pensionistak ere bat egiten dugu, eta horien mobilizazioetan parte hartzeko konpromisoa hartzen dugu. Eskualdeko feministok ere bat egiten dugu grebaren deialdiarekin, karta sozialean ere mugimendu feminista badago, eta oinarrian eskaerak zuzenean harremana daukate feministok eskatzen dugunarekin. Azken bi greba feministetan egin diren aldarrikapenak greba honetan ere egiten dira, funtsean eskatzen dugulako beste eredu sozioproduktibo bat nahi dugulako. Jendartea eraldatu nahi dugulako, ez dugulako sistema kapitalari mesede egitea nahi, eta erdigunean zaintza eta planetaren jasangarritasuna apatu nahi dugulakoz. Honez gain, erran beharra dut, gure eskualdean, badirela hainbat emakume zaintza lanetan daudenak, ez bakarrik baditugulako hainbat zarretxe eta baita psikogeriatrikoa, eta lan horietan gehien bat emakumeak aritzen direlakoz, baita ere nekazalgunetan, edo landa ere muan gaudelakoz emakume nekazariak ere batugu, eta etxeetan migrante asko badaude zaintza lanetan, migranteak ez direnak ere bai noski. Hauek dira beti eredu honetan prekaritatea handiena jasotzen duten edo bizitzen duten langileak, eta horrengatik ere eskualdeko feministok badaukagu arrazoi handiagokoak karrik ekartzeko eta gure errebindikazioz plazak betetzeko. Eskubide sozialen karta osatzen dugu bai sindikatu desberdinak, Euskal Herriko gehiengo sindikala dago, Esteila, Sela, LAB, IRU, N, eta hortaz aparte eragile desberdin honiz, jubilatu mugimendua, gazte taldeak, mugimendu feminista, eta esparru sozialean gaur egun borrokan dauden mugimendu gehienak hortan parte hartzen dute. Eskualde mailan egiarran garrantzia gitza handia duela industriako sektoreak, irakaskuntzan ingunun langile honitz ibiltzen kire, eta ordezkaritza sindikala bat diren industriako lantegi guzietan, atxikipena komiteatikan behinpin atxikipena eman zaio grebari, irakaskuntzan ere moduneko zabalean emanen zaio, zailagoa da, eta hemen eskualdin enpresa honiz batugolakoak zerbitzu pribatutakoak, txikiak, eta hor beti izaten da zailagoa greba egin ahal izatea, bakardadea, langile gutxiago, eta gu ere ararek gaina presentzia horietan gutxigo dugu, eta hor testeatzea edo jakitea zeintzuk diren borondateak edo intentzioak biharko egunerako zaila da. Bino behinpin eskualdeko enpresa handienetan eta ordezkaritzan dagoen leku horietan bai eginen dela greba modu zabal batin. Zailagoa da adibidez bai eskualdeko zaharretxeetan adibidez, kasu honetan Batiela 3, Berakoa, Lesakakoa eta Elizondokoa, zeren ratioak izanta direnak hainen minimoak, zerbitzu minimoak suposatzen dute iaitxun kantiaren ehuneko 1 lanera joan behar izatea, eta hemendikan ere salatu nahi dugu gehiegizko zerbitzu minimoiek eta eskubidea greba neurrian izan praktikan ez dula egin ahal izatea aukera ematen. Niretako greba da azken rekursua eta gordinena, modu gordinena zerbaiten eskaera bat lortzeko egiten den mobilizazioa. Egina dire eskaerak herri ekimen legegile batzuen bidez, Iruñako eta Gasteizko parlamentuetan, baina aldarrikapena horiek edo eskaera horiek zakarrontzera bota dituzte,
Eta orduan elkarrizketa ikusten da ez dela ematen, nola pensionisten plataformako ordezkariekin, nola gehiengo sindikalaren ordezkariekin. Orduan, kontutan edukiz, eskatzen diren gauzak, eskatzen direla modu solidarioan dagoen ondasuna banatzea, azken finean gehien behar dutenek eskuragarri izateko eta gehien dutenek beren parte hori denen artean partekatzeko, uste dugu, azken finean ez digutela bertze aukerik utzitzen, greba bat egitea eta horren segimentuan parte hartzea. Badakigu, ez dela bat ere xamurra, hauniz dinen dako, baina deitzen dutenen dako ere badakigu esperientziz, ez dela erabaki xamurra, ez dela deialdi xamurra, baina bertze biderik ez palimada ematen, azken rekursua bezala, greba dela, eta gainera horren ondorioak ez dituko ikusiko berehala, baina espero dugu, politikariek kasu itia, beren agendan lehen lerroan jartzea aldarrikepenak, eta horiek garatzeko erabakiak hartzea beren esparruetan. Ikusita beharra zela presentzia hori ez, eran ustu hartugu lantegiak binokaleak betetzeko, egin dugu pixkot egun guztian zehar osatuko duen egitarau bat. Goizean, 8 laurden gutxitan kedada egin izan dugu Behobian, Iruneko kidekin batera, han elkarretaratze egiteko eta pixko protesta izan delkoz jende haunitz arat lanera edo handikan honata lanera pasatzen den lekua, eta baita ere garraioak fabriketetara, lantoki desberdinetara joaten den gunea, agiz estrategikoa, eta hor presentzia egotea agiz garrantzitsu erabiltzen zitzaigun, eta horren ondotikan, beran goizeko 9:00etan kedada egin dugu Botxo ostatuko aparkaleku horretan, hortikan hasteko eskualde barna ibilko den kotxe karabana. Presentzia hori egiteko herriz herri, lehenbizko sartuko gara beran barna, Lesaka, gero abituko gara Malerrek aldera, Donestebetikan eta pixko Goiti alderare, eta gero Elizondorat, pixko erran bezala eskualde guzi egin zehar ibiltzeko, eta horren ondotikan, behinak aututa, Elizondora sartuko gara berriro, eta ideia da, ordu batak aldin, gutxi beti, kotxe karabanak hautzen delikan, berri bazkari bat egitea, norberak bere itxetikan janaria eramatea eta ondenen artien elkar banatzeko, eta bere ez izateko larreko bozketa bat, baizik eta ere giro herrikoian eta bar, denak segitzeko elkarrekin egunin zehar, eta hurrengo deialdia egunekoa izango zen eguneko deialdi potentena izan entzen eskualdin, Atxaldeko Bortzetako Donestebeko manifestazioa, izango dela erran bezala agiz garrantzitsua, ze biharko egunekoaren arrakasta eskualdeen ikuspegitik noski izan da lantokiak ustutzen dugun neurrin, baina baita ere erran bezala mugimendu sozialak badun garrantziarekin eta kaleak betetzen duen garrantziarekin manifestazio hori ere agiz potente izatea, eta horregatik hemendikan gomendatzen dut jende guztia hortan parte hartzera eta egiten manifestazio potente egiteko. Guk pensionistak bezala, aurten aldatu dugu mobilizazioak egiteko diseinua, eta jenberrian Donesteben hilabetean behin hasi gara egiten herri desberdinetan, hilabete honetan egin izan du da beran, eta hurrengo hilabetean, otsailaren 17an eginen da Elizondon, pensionisten aldarrikapen nagusi horiekin. Eta gero bertze hilabetetan eginen dire Donesteben eta Lesakan, eta horrela segituz, 4 herri horietan eginez, txandaka hilabetero eginen dugu, 3. astelenetan, eguerdiko 12etan. Aldugun guztiek greba itia, hori izango litzake politena, Atxaldeko manifestazioa emakumez betetzea.
Baina badakigu batzuk ezingo dutela lana alde batera utzi, arrazoi desberdinengatik, eta hoiei ere luzatzea badaukatela grebari atxikitzeko modu bat, izan daitekela besoan zapi moria edo ubela patuz, edo pegatinaren bat, balkonera edo leiotara mandarrak aterata, eta hoxe izango litzake modua grebarekin bat egiteko. Ez kontsumitu hoi ere bai, kontsumo greba ere badelako. Hemendikan nahiko ginuen ere, azkenik bultzatu jende guzti horreri zalantza duzula gizgarbi greba egitera, ezin bertzekoa da, hau greba ofensibo bat da, azken hamarkadetan egiten den lehenbizkoa, eta aldarrikapen mahai gainin paratzea ezin bertzekoa da, horrela lortuko txire gauzak, ez dugu espetu behar inor aldaketa horiek egitea, baizik eta guk bortxatu hartugu aldaketa horiek burutzea, eta denon elkartasuna horretarako beharrezkoa da, denentzako eskubideak exigitzen ari ditugu, eta erran bezala, biharko egunin gonbidatu jendiari greban parte hartzera, eta eskualde mailan eginen ziren ekimenetan parte hartzera, eta gehien bat bereziki Donesteben atxaldeko bortzetan abiagasen degitikan abituko den manifestazioan. Aipatu dugun bezala, Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartako eragileek konbokatzen dute, hor daude gehiengo sindikala, ELA, LAB, SK, Steilas, Iru, N, besteak bertze, eta beste eragile sozial batzuk, eta guk horiekin bat egiten dugu eta animatzen dugu jendeari ere parte hartzeko merezi duelako, zergatik gero ikusten da bide honean tortzen direnean gauzak goxoak izaten dire, hortako momentu latzak eta momentu gogorrak ere pasatu behar izaten dire anitzetan. What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of key. Yeah. Oh baby, how you like? All I need is my brother. I say I'm gonna get high. I tell you, don't say it no more. Gonna get out of my brain. Yeah, I'm gonna try. Keep on getting high. Said I'm gonna get out of my brain. I'm gonna make a time, oh Lord. Gonna get by with my friend. Oh, I'm gonna get on by. Yes, I'm gonna get on by, Lord. I'm gonna take them all along. I'm gonna take them all along.